Gaur guk ez dugu ezer ospatzen, ez dugu Espainiar konstituziorik ospatzen, alderantziz, salatu egiten dugu gaurko jaiegune inposatu eta iraingarri hau, eta manifestazio honetan ba, kalera ertetzen gara konstituzioaren aurka, eta aldi berean geure Euskal Estatu Demokratiko eta Sozialaren alde eta geure konstituzio propioaren alde. Argi ikusi dugu Katalunian adibidez nola erabili duten konstituzioa prozesu katalanaren aurka, ez da, era guztiz antidemokratiko eta iraingarrian. Eta ikusi dugu baita ere 1978ko erregimenak bere burua kinka larrian ikusi duenean nola atera den ultranazionalismo espainiarraren aurpegirik bortizena eta gogorrena. Espainiar estatuaren barruan Euskal Herriak ez daukala etorkizunik, ez dauka burujabetza aukerarik, eta menpekotasun hori gure etorkizun ekonomiko, zein sozial, zein politiko, zein kulturalean hipoteka handi bata. Eta horregatik gaur aldarrikatzen duguna da, benetan geure Euskal Estatua eratzen hasi behar dugula, Euskal Estatu demokratiko eta soziala, eta horrezegatik argi eta garbi eta ozen esaten dugu gaur gora Euskal Errepublika.